Ongi etorri Txerrinduaria web saiora, bigarren astea dugu gaurkoan, eta pasaren astean agindu genizuen bai iaz bezalako jarduna mantenduko genuela, txerrinduaritzaren alderdi eta esparru guztiak erakusten zuei, baina gaurkoan zozer berezia egin nahi izan dugu eta horregatik etorri gara gure estudiora. Berezia bada, baina esan bezala, lehenengo egunetik esan genizuen bezala, aurten gure helburua beti bezala da Euskal Txerrindularitzari babestea, gure tokiko txerrinduaritza babestea, eta hildo horretan doa gaurko bideoa, baina hurrengo astetik aurrera jarrituko dugu gure hildo normala, eta batez ere aurtengo nobedadea izango dela, pixkanaka joango garela, talde eta klub bakoitzak egiten duen lan ona erakusten. Gaurkoari dagokionez, bideo honen arrazoia argia da, geroz eta gehiago badirudi bai Euskal Jaurlaritzako trafiko sailak eta baitaren Nafarroako foru gobernuko trafiko sailak eskari gehiago eta tramite gehiago egitea eskatzen diete antolatzaile guztieri, batez ere errepideko txerrinduaritza antolatzaileei. Hori dela eta askok kezka azaldu digute guri ere, esaten traka eskatzen ari dela aurten Eusko Jaurlaritza lasterketak tramitatzeko. Traka zer da? GPS teknologia erabiliaz, puntu batzuk markatuta bai errepide baten jarraipena egiten, edo inkluso mendian bada, ziklorlosean bada, zelai bateko puntu batik besterako, GPS markak dira. Horrela lortzen da, lasterketaren ibilbidea GPS aplikazio bat erabiliaz, ikuste eta ikustean lasterketa exactamente nondik dijoan. Hau oso erabiligarria da, errepide lasterketetan oso luzeak direlako, eta ikusi behar da, exactamente batez ere herri bakoitza edo markatuta ez dauden errepide guztietari pasatzean, eta mendian edo ziklorosean, zer esanik ez, zelai zabal batean, jakiteko lasterketa nondik dijoan, horrena beti GPISA moduko artxiboak erabiltzea da. Bi artxibo mota da ere, zehazki, GPISA artxiboa eta KML artxiboa, eta biek balio dute track bat sortzeko. Horregatik, gaurkoan erabaki dugu gure ordenagailura joatea, guk ere asko erabiltzen ditugu, gure bideo sorkuntzarako, eta baita ere hainbat lasterketen trakak edo rutometroak edo mapak egiteko eta profilak egiteko ere balio dute. Eta horren bestez ordenagailura joko dugu, hau batez ere antolatzaileentzat da, baina baita ere edozeinek behar badu ikastea nola erabiltzen den eta nola sortzen den track bat, aprobetxatu dezala, eta bideoa ikusita inork zalantzarik egoiko balu, beti bezala gure kontaktu aukerak dituzute hemen jarrita, mail bidez, baita ere telefono bidez, eta bertan gurekin kontaktuan jarri, eta arazorik gabe guztiei lagunduko zaituztegu, lehenengo aldiz behintzat zuen traka, lasterketaren traka sortzen. Beraz, guazen ordenagailura eta ikusi dezagun nola egin gure lasterketa baten traka. Hementxe gaudegu, Kronoeskaladako webgune atarian. Kronoeskalada erabiltzen dugu guk normalean, horrelako trakak eta proiektuak erabiltzeko, hemen ere mapak eta profilak sortu daitezke, baina badaude beste aplikazio batzuk ere trakak sortzeko, tartean adibidez Garmin Connect, erabilgarria eta zuzenean bateragarria dela Garmin GPS tramankulo guztiekin, baita ere ridewithgps.com webgunea, eta Googleen sartuta track bat sortzeko badaure. Beti bezalako aplikazio zahar bat ere, oraindik ere erabilgarria dena, Google Earth, baina guretzat batez ere profilak eta baita ere mapak sortu ditzazkelako erabilgarriena beti Kronoeskalada izan da, gazteleraz dago eta baita ere ingelesez, frantsesez ez. Kronoeskaladan sartu eta usuario bat sortu beharko dezue, erabiltzaile baten jabe izan, eta orduan editor atarira joango gara, editor, eta mintxe Espainiar estatuko mapa handi bat agertuko zaigu, eta gure kasuan Irunera joango gara, baina bakoitza joan behar da traka hasi nahi duen toki horretara. Gaurko bideo honetarako iazko bidasoa itzuliaren bigarren etapa erabiliko dugu, gainera etapa hori
oso erabilgarria da ikusteko sortu daitezken hainbat arazo eta errepide mota ezberdinak zeharkatu zituen ez, etapa horrek oso erabilgarria egingo zaigu gaurkoan. Bilatuko dugu beraz, gure irteera puntua, zehazki Gazteluzar frontoian, eta lehenengo klik emango diogu ezkerreko botoiarekin, eta 0 hori agertuko zaigu, hori da irteera puntua. Jarraitu baino lehen, garrantzitsua da beti jakitea, editoreak ematen dizkigun aukerak. Aukera dugu beti Ctrl Z erabiltzeko, egin dugun azkenekoa desegiteko, baita ere mapa ezberdinak erabiltzazkegu, satelitea edo Google Maps edo abarrekoak, baita ere egindako dana ezabatu dezakegu, mendatean edo trakian edo ibilbidean agertzen diren igoerak agertu daitezke, baita ere basan bezala Google Maps edo inkluso Google Street View ikusi daitezke, eta erabilgarriena eta importanteena. Errepideeko lasterketetan normalean errepideatik goaz, normalean, baina gerta daitezke zenbait kasu eta zehazki oraintxe ibaiaren bestaldean erakutsiko dizuegu, adibidez Hondarribiko alde zarrean gaude eta hau gehien bat oinezkoentzako eremua da, eta horrek esan nahi du nik markatuko banu hemendik puntu bat eta ona igotzeko buelta osoa egingo zidala, naizta ez izan biderik azkarrena txerrindentzat, baina bai gutxi garabera trafikoaren arauak jarraitzen dituela, baina lasterketa batek ez ditu trafiko arauak jarraitu behar, edo ez ditu zergatik trafiko arauak jarraitu behar. Beraz, aukera asko erabilgarri dare, adibidez road bike batez ere errepideak erabiltzeko da, baina gero ere badaude bi aukera hauek bike diela, bide gorriak eta barreko eremuak erabiltzeko, mountain bikeek hartuko dizkizu ere mendietako bide guztiak asfaltuarekin egon edo ez, adibidez hemendik Guadalupeko santutegitik gora ibiltzeko ikusten duzu, nola markatzen duen, eta bide ia guzti hau mendiko bidea izango zen, eta gero azkeneko aukera bezala no routing aukera dugu, eta no routing aukera honekin zuzeneko lerroak osatuko dizkigu gure puntuen artean, eta horren bestez edozein puntu lotu beharko bagenitu zuzenean lotuko zituen, eta adibidez Hondarribiko kale nagusiko igoera markatzeko ederto dator aukera hori. Hau nahazten joan gaitezke, eta zati hau no routing aukerarekin eginda, gero jarraitu dezakegu esaten road bike, eta road bike markatzen bidea egingo digu, hori da. No routing beti kendu, eta road bikei eman, eta puntua markatuta, egingo dizkigu bideak, kaleak jarraituz, eta beti hori da, biribilgunetan eta trafikoaren jardun normala errespetatuko du. Hendaia eta Bagordi arteko lasterketa etapa osatuko dugu, hemendik abiatu zen, beti garrantzitsua trafikoari dagokionez, batez ere trafiko sailari dagokionez, naizta askotan profilak eta mapak egiteko erabiltzen den traka irtera errealetik, trafikok eskatzen dituen traketan beti irtera neutralizatutik. Lehenengo pedalkana ematen den puntutik erabili beharko dugu traka, beraz, beti zuen irtera puntu ofizialetik, naizta gero irtera erreala kilometro batzuk aurrerago izan, beti irteratik, eta gero beti egongo da aukera traka moldatzeko profilak eta mapak sortzeko. Beraz, hementxe gaude, hementxe lehenengo zailtasuna, etapa honek irtera neutralizatuan puntu batetik kontra egin zuen, kontrakona bidean pasa zuen puntu hau, eta horren bestez no routing aukerari eman, eta horrelaxe horren eskalada aplikazioan jarraituko du behin errepide normalera kendu, no routing aukera desgaitu, eta jarraituko dugu bidea egiten irundikan, eta orain
errepide nagusi hauetan sartzen garenean, aukera dugu mapa zabaltzeko eta azkarrago joateko, zuzenean N121 errepidetik sartuko gara, eta errepide honetatik ez bagara atera behar, ateratzen garen puntura arte, kilometroak egin ditzazkegu, segitu batean ia 30 kilometro egin ditugu. Hemen. Eta orain Amaiurren sartuko gara, eta Amaiurrek bazituen aipatu beharreko puntu batzuk. Amaiurreko herria ere bada, batez ere oinezkoentzat pentsatuta duguna, beraz, hemen aukerariko berena Amaiurren adibidez genuen MTB aukera hartzea, eta horrela traka erraza egingo zegu. Hementxe Amaiurko gaztelua dugu, gaztelu beltza, eta hemendik jarraituko dugu. Ikusiko duzue, kaso egiten badit behintzat, batzutan ez dagoela ez da errepidea markatuta, baina hor badago errepidea, batzutan mapak, batez ere Googleko mapak ez dira guztiz eguneratuta, horrelako eremu batzuetan ez direla hain mugituak edo ez dituztela inbeste bizitari izaten, baina ez daude, baina lasai, zuek ezagutzen baduzu eremua, beti ondo egongo da markatuta. Jarraituko dugu Amaiurretik, eta begira, hau, porlan bidea izanik, aukerariko berena beti MTB aukerarekin egitea. Eta hementxe berriz ere, sartuko gara, N121 B errepidean, Otxondoko jetxira hartuko dugu, eta berriz ere joango gara, Elizondora bueltan. Elizondora itzultzen beraz, eta ikusiko duzuenez, hemen errepidea gurutzatu egingo da, lehenago hemendik sartu gara Amaiurreruntzat, eta orain Elizondora berriz ere itzultzeko, horrela markatuko dugu. Erraz batean egiten da, zuk berdin markatzen duzu, eta berdin joango da. Beraz, behin amaituta, gorde baino lehen. Beti, konprobatuko dugu dena ondo eginda dagoela, gero aldaketak egin ahalko dira, eta beraz, gordeko dugu, jarriko diogu bigarren etapa. Bidasoa itzulia 2023, txerrenduaria websaioa. Eta aukera dugu beti track pribatu gisa klikatzeko, horrela inorrak ezingo du ikusi, nahiz eta lotura bidali, inorrak ezingo du ikusi, edo irekia agertzea, beti kronoeskaladako track zerrendan agertuko dela. Gordeko dugu, hementxe dugu traka beraz, hementxe duzue, profila, lehenbiziko profil bat, gero osatuago eta puntuekin, tarteko helmugekin, mendatekin markatu izango dugu, baina garrantzitsuena, eta hau da, gaurkoan azaldu behar genizuen puntua, hau da, traka, hementxe agertzen da, lasterketaren nondik norakoa zen izan zen, hementxe egin ziren buelta, eta mendate guztiak agertzen dira, errepide guztiak markatuta daude, depende zein mapa erabiltzen dezuen, baina printzipio zentan markatzen daude. Hemen zenbait datu interesgarri agertzen dira beti, inolako bakatzik antzen ematen badugu, zuzenean modify route, ibilbidea aldatzeko aukera emango digu, eta hemen aukera dugu jarraitzea, eta hementxe lasterketa jarraituko genuke, orabidean barna, edo bestela ikusi badugu, adibidez biribilgune biren artean bide desegokia hartu duela, erraz batean egin dezakegu eskubiko botoiarekin intermediate point, tarteko puntua markatzea, eta orain arrastratuko dugu, eta zango dugu, hortik pasa berdela lasterketa, eta berak kalkulatuko dugu, beti ere kontuan hartu zein bide mota erabiltzen dugun, hemengoan jarraitzen dugu road bike mota, beti road bike hartuko dugu erreferentzia gisa. Aplikazioak baduela aukera, autopistak alde batean usteko, baina adibidez nazional bata erabiltzeko Goierri edo Tolosaldean asko egiten dela, kendu beharko genuke aukera hau, eta orain aukera emango zigula
demagun betiko klasiko bat, hori da, Beasain eta Ordizi arteko tunela pasatzeko, zuzenean, joango gineke, hor Beasaingo gune honetara, aurreko etaparekin jarriten dugu, baina mentxa ikusiko genuke, Beasainik eta tunela sartuko ginen, Ordiziaraino, eta behin Ordizian bai, berriz ere, autobustak saihesteko agindu emango genioke, eta normal Goierriko tontodromotik jarrituko dugu. Beraz, hau izan da, gure azalpena, espero dugu gutxo gara berako track bat egitea, ulertzea, importantea ere, gero baliogarria izan daitekela, hemengo lotura bidaltzea, baina beti artxiboa normalen eskatuko digute, eta artxibo hori bidaltzeko, hementxe, deskargatzeko aukeretan, GPX modura originala beti puntu guztiak irakurriko dituelako eta deskargar aukeran zuzenean gure ordenagailuan deskargatuko da. Hau izan da dena, beraz, esaten geniezuen bezala, edozein zalantza jarri gurekin harremanetan ez dugu inolako zalantzarik zuekin sakonago ondaz hitz egiteko eta edozein antolatzaileek edo erakundek laguntza behar badu trakak egiteko lehenengo urte honetan guk aski eta soberan lagunduko zaituztegu plazer hutsa izango dalako. Eskerrik asko beti bezala bideo ikusteagatik eta hurrengo astera arte.